Kaixo, Oierrik Manal gara eta gure proiektua aurkeztera dago. Hasieran arazo bat genuen, hau da. Anaia 12 auto ditu, denera 2 kilogramo inguruko pisoa. Eta hori gordetzeko 2 solairuko garajetxo bat nahi du. Igogailu txiki bat ere izatea ere gustatuko litzaioke. Solairu batetik bestera bere panpintzak egoteko. Erabili dugun materiala hau izan da. Kartoia, kartoizko tutuak, erroskako barratxoak, josteko ariaren bobina, soka, kola, pegatzeko kartoizko tutuak kartoiakin, eta pintura. Ikusten duzuen bezala, igogailoa gora eta bera ondo dabil. Eta gure proiektuak 2 kilo aguantatu behar zituen. Eta gehiago ere aguantatzen ditu. Hau izan da gure proiektuaren aurkezpena.